Kasu honetan bai dagoela zerbait aipatzeko. Aipatu duen bezala, kontatu duen historia guzti horretaz gain, nolabaiteko zine klasikoari edo zine antigualeko zineari omenalditxo bat, eta nik hor bai ikusi nula aukeratxo bat, nire ohiko marrazkiez gain, zetozkidan burura pelikula zarroien kartelak, eta ez, gaur egun kartel guztiak dira esan fotomontaiak edo, ez daude eskuz pintatutak, zetozkidan burura kartel horiek, gare batean eskuz pintatutakoak, eta bai izan zela aukera bat, pixkat jolasteko kartel horiek egiten zituzten horiek imitatzea. Eta daude bi registro ezberdin esan zen, nire ohiko registroa, eta gero aukera bat izan ez, kartel horien imitazio registro hori. Eta gozamena izan da imitatzea jolastea. Eta bestela, Julen izan duen bezala oso ez da izan ez gehiago hor buruz buru eta elkarrekin bastien ondo, baina mailen bidez eta telefonoan bitartez onda harmantxo bat hor eta eta eskatze dut, nik eskatzen izkion gauzak edo idea bat inazazten aipatzeko eta aipatu izkire eta asko lagun ditu. Batez personajeak eraikitzera, ez? Bai, hor badago makarra bat, eta nik altzien, makarra ure garaikoak edo horreigo makarra txongu hauek. Kani. Artikuloso bat, internetetik, txonien multitik guztu. Oso divertidak ditzen. Gero beste momentu bat dira, lehon baten batean siestan emozioa, eta diaren, okina zer dakizona, neska? Bai, olako detaile, hori da, ez? Esate batean okor bazegoen pertsonaia bat okina, eta nik etengabe jartzut okina, ez nuen zehaztu nahi aitatasuna modu naturalean praktikatzea eragozten duen persona hori kasu horretan zer zen, ez? Emakumeen edo gizona zen, bietarikoa daude, ez? Baina, nik egia esan buruan emakumean neukan, nahiz eta okina jarri nuen, eta patxik horrela ikusi zuen, aurrera, ez? Naturaltasuna.